literatura eta antzerkia, eta maingulan bildu ditugun solaskideak berriz honako hauek. Patri Urkizu, nire ezkerrera, Olaizola Eskuilan Urbil eta Daniel Andar, Aratago. Urrenez urren, antzerkiaren eta literaturaren munduan ezaguna. Ezagunak eta ziurrik ere, beraien kurrikuluna azaltzen azizkero denborak luze joko luke eta utziko dugu. Utziko alde batera oraingoz eta ni neronek ere nire burua azaldu aldera, Mikel Azurmegia zela esango dizu. Zana gelditzen da eta segituan etorriko gara. Artean saioaren laguntzaile edo babeslearen izena gogoratuko ditu. Heldu gara, esan bezala etortzeko ginen, eta etorri ere Zorro eta Ramutxo iparraldeko bitote kantaria, Anderino bar lagun, zure kanpoetara disko ekarri dugu gure gaurko saioa laguntzeko. Jim Baleri kantua dugu hau entzuten ari garena. Jim Baleri, Etor Baleri. Jim Baleri eta etorri gara. Erran bezala, Patri Urkizu, Alaiz Olaizola eta Daniel Landar lagun ditugularik, literatura eta antzerkia izpide. Eta abiapuntu gisa euskal antzerkiaren historian aritutako lagun edo persona guztiak gogora ekarri nahi genituzte, gorazarre gisa edo. Hala ere denak ezin aipaturik, Maria Dolores Agirre errezildarra aipatuko dugu. Maria Dolores Agirre mende bat jaio zela bete baitzen diaz, eta aurten omendua izan zen bere herrian, errezilen. Eta justo, bera gogoan, abiatu genuen gaurko saiorako guri bidea, eta Patri Urkizuk egan aldizkarian idatitako artikulu baten astapenetik abiatuko du. Horrela behitio gure gaurko solaskideak eta lagunak. Badakit aldez aurretik lan honen izenburuak ez duela arrakasta hondirik izango. Alegia, komunikabideetako norbaitek aipatzen badu gauza arrarua. Ez duela antzerkia esango, antzerkia baizik, azken mende laurdenean borrokatzen aritu arren antzerki, arte teatral, antzerki pieza teatral, berizketaren alde alzerrik izan baita. Hori eta azko gehiago ere badator, egan aldizkarian azaldutako Mario Dolores Agirre eta euskal antzerkia izeneko artikulua eta ez dugu bera espide, baina non baitetik hasi behar eta Patri Urkizu lagun pare batziz berizketa horren inguruan azaltzea eskatuko nioke Patri gure solaskidari. Bai, azaritik alari histori horrezegin baina, tira. Zaizpait Pierla Zabal, iparraldeko teatroile handiak ere esaten zuen. Guk antzerki edo, zarraio, esaten duzuenean zuek, antzaraki edo, zerbait jakiren bat edo, oioki edo, zerbait, jateko zerbait bezala entenditzen zutela. Beak beti, komedia edo, komedia izatien entenditu gaizuten bere zeregina. Baina, ni zaiatzen naiz, antzerki, hau da, piez, teatral edo, testu bat, eta antzerki, ederti, antzez, molde bat, antzerkia egiteko era ezberdinak, horiek bere izten. Nadirudi, kasu gutxi egin dilatela. Baina, bosta joa. Importanteena da, antzerkia, ongi egitea eta ez beste. Itzen berizketak zerbait ere esan nahi du. Eta uste zeigula adierazgarria baita. Aipatu du Pierla Zabal, Patri Urkizuk, Daniel Andartek ezagutu zuen, Pierla Zabal, nola ez. Zuri ikusmun beti, zer izan da antzerki zenikoa euskal literaturan? Zuzer horrek ere garai aspaldi baten idatzi zenituen zure obrak, labur biltzea zaila dela, baina nola ekarriko zenuke zure bizitzan edo zure esperientzian antzerkia izan dena? Lehizartuko gehiagoko bastonala eta horietan, antzerki antzez munduan zabaitzidazke. Baina, gira behatzunta guzti gora bera, gira behatzunta horrendian hasi zen, eta aldean antzerkia,
pixka bat egituratzen. Orduan idazleak, Lambardier eta Leon eta horiek, batek zazpi, besteak 6 antzerki, eta beraz, hori idatzi zuten, eta beraz, egia da, egiteko denagoko gauzortarat, antzerki hitza, nik 75 edo 75 urte, ez dira behatzen 75 edo 70 poliki hitz hori hasiten, ordu hartion, ikusgailuak, edo ikusgarriak, edo komediak erabiltzen dirituen. Eta egia da, bai, beraz, 80 urte, edo 2000 urte hartu, antzerki asko erabilida. Beraz, gaiak zazirek. Hala ere, 1975 arte, guztiak, idazten guztiak, edo bat edo bi saldu, denak apaizat ziren. Gaiak erabiltzen dituzera, edan, behar da, euskal antzerkia 70 urtez, behazion eta 80 eta 70 arte edo, erabat, apeitzen esku izan dira. Doktrina baten eta undiaren eta gauza zabaltzeko bezala. Gero, beste, badia, 75 edo gorago izan da, ideia politiko batzuen, abertzaletasunaren edo sozial gauzen pasarazteko, eta orain dugu antzerkia, erdi kritiko, erdi gostatzeko, alako beste antzerkiaren egiten litake. Horiek ikustitzazke behintzat iparraldean, ere banak izan diren hiru garai importanteak. Ederki ez da gutia, indemora gutian hori gena ditzea, berriz ere baliteke ikurinen bat azken unean bildu izana, eta lehen hitza hartzen izan dugu Patriukizo, ondoren antzemango zenioten Daniel Landart, eta horrekin dugu olaizkola, zira batean arrenki batua edo zer ingo duan nik bi gizon, ez gizon izatea dati, baizik eta antzerki munduan hain, ospetsu eta ipatuak izan diren bi personaien artean. Zer da, edo zer izan da, nola ikusi izan duzu zeuk, zure egitekotik antzerki genero euskal literaturan. Beste belaunaldi batera etortzen geha, eta nola lagunduko zenuke? Bueno, egia da ni atzo jaio naiz mundu honetara, oso berria da pixka bat gaian noitzatu, ezta? Duela 15 urte edo, hasiko nintzen pixka eta harremana izaten antzerkiarekin, eta nik dakidana edo pixkat ikusi dena da, ordundik ona sentitu izan dena, ez? Ni naiz txatu, gero esaten da ez dagoela antzerkia, Euskal Herrian euskaraz egiten dena, ez dagoela euskaraz egiten idazleak, eta hori gero seguru eztabaidatuko dugu, aterako da. Baina ni neun naiz horren adibide. Alegia, ni antzerki idazle izan baldin daiteke naiz momentu honetan, edo aritzen naiz antzerkia idazten behar bati erantzuteko momentu konkretu batean, ez? Orduan, nik ikusi dut duela 15 urte, Azpeitiko antzerkiko paketetan, 80 batean inguruan horrela, talde gehiago, bizitatzen gehiago, festario gehiago, antzerkimanaldi gehiago, eta ikusi dut, azken 15 urte hauetan, beherakada nabarmena, eta zubitu ezina, eta eraman ezina, eta batzuk bateatzen gara aurrera ateratzen, batzuk idazten, beste bazko egiten, baina ikusi dugu pixka bat, bagoiti behar da. Erki, bera, aritzen dela aldetik dudari gabe idazlea dugu, eta guain urte batzuk, Toribio Alzagaren saria jaso zenuen, haute bere sariko izan zara, ez da gutxi. Ez ditu goiedenak ikarriko gogora, baina eginean balio du. Dudari gabe, baina beti ere ez gera sartuko bakarrik eta gauza munto hundiko gauzetan, horiek ere munto hundiko gauza dirak eta bakarka arituko beratu dut, iluste gabe horretaz. Nik aldera, zuzen batekin segitu aldera, Patriri nengoke galdetu, ea, antzerkia eta literatura ekarri behitugu literatura eta antzerkia. Eta egizara, ea genero txikia izan ote da edo baote den beti ere krisian dagoen genero izaki, ez dakit idazterakoan, ez dakit taularatzerakoan, zuzen horren nola ikusi duzu antzerkia beste generoen aldean. Beti euskal literaturaren paisaiaren barruan guk esaten dugu. Bai, nahi gustatzen zait, generalian, gaurko gauzak aztertzea, baina baita ere, gaurko gauzak aztertzeko begirada atzera botatzea, ezta? Eta galdera zenbait egitea nire buruari. Lehen nola ziren gauzak, gaurko egunera,
iritsi diren bezala izateko. Eta nik uste dut ikuspegi orokor bat eta gauzak oso modu eskematikoan emanez izan dela historian zehar 3 teatro mota nagusi. Hemen aipatu dira pastoralak, hori neurri batean herri teatroa litzatekena da, gero bada Elizarekin lotua den teatro bat, eta batez ere mendebaldean Eliza teatro bat bada, santuen bizitzak eta antzesten zuen hori. Eta gero ja, norazpait esan, 19. mende bukaeran, batez ere Donostian lehenik, eta gero Donostia imitatuz Bilbon, azten den hiri teatroa. Eliza teatroa, eta hor, sartzen da zeremonia, liturgia eta gauza asko. Herri teatroa, badago nolazpait antolatua inauteri munduarekin eta magia bereziarekin, eta orduan agian hori zaharrago ere bada Eliza, baina hiri teatroa gauza modernoa litzatekena. Eta hor zehar, euskal literatura txikia, euskal literatura txiki honetan, teatroa oraindik genero txikiagoa da, ala zenolako lekua izan duen, zenolako plaza bete duen antzerkietan. Nik esan dezaket gauzak ezin dira beti orokorki esan, eta beti ongi azpimarratu behar da noiz, non eta nola, eta ze garaitan, eta esan dezatugu gerra aurrean adibidez, eta gerra aipatzen dugunean 1936ko gerra aipatzen dugu, gerra zibila, orduan esan dezatugu antzerkiak indarra handia zeukala. Eta funtzio batzuk ere betetzen zituela, euskera mantentzea, arrazkaletasuna piztea, ohiturak agertzea, salatzea, zuzentzea, helburu ezberdin batzukin. Eta esan dezatugu, neurri batean, antzerki gehiago idazten zela, poesia baino, eta novela baino, dudarik gabe. Narratiba gauza oso orain dago puriturian eta orain dago oso modan narratiba batez ere. Eta antzerkiari ordu txikiak, ordu basuak, heldu zaizkio aspaldi honetan krisian dago. Baina krisian zegoen ere, gerra aurrean, bainkanek esaten zen bezala, zinea asmatu zen ez zehozkitan. Zinea eta telebista izan dira neurri handi batean antzerkiaren konpetitzaile oizkoak. Eta lagun dezakete ere, gero izeingo dugu honetaz, telebista oso lagungarri ere izan daiteke antzerkiaren piztura berri. Bai, nahi izan dugu sintonia berriz eman lagungarri gizan, gaiak askorako ematen du eta geroko usten ari geragin bat ari eta hilo, eta ziurre ere saio bukatutakoan beste bat geldigo erori guztiak, eta saldu dira gauza batzuk historia bera, baita ere ala nola zer den genero hau, eta bere historian, gaur egungo beste genero batzun aldean indartsuagoa. Araitzik ere berak aipatu digu, hori beti ere krisi egote horretan. Gurenek antzerkiaren funtzioaz aritu behar dugun honetan, galetuko nioke zuzenki Daniel Landarti, zertan den gaur antzerkia edo zinda bere egoera berikus moldetik. Ziurrik ere iparraldeko egoerari lotuko zaio, baina nahi izan ezkero ere agian Euskal Herri oso haren ikuspuntutik eman dizaiguki berak berikus moldea. Hala da, gaurko egoera, kontaratuz duela eman dezagun bergogoi urteko historia eginez, aldaketa izugarriak izan dira. Aldaketa handiak izan dira, eman dezagun taldeak bererako baziren herrietan, iparraldean, edo aldean ere, eskola inguruan, eskola pribatu inguruan, edo herri batzutan, herriko taldek ematen zutena.
eta hori bat ezaten urte handi aldiz, eta kitzu, eta iparaldean, bat ziren, dotzena bat, gotaren bat talde, egiten zuten hori, elkartzeko, jendearen denbora pasa, eta harako ekintza bat egiteko. Eta, hala ere, gauza bat, erabat aldatu egin dena, da, Euskolaritzak antzerki eskola sortu zuelarik. Eta beraz, hortik ateratu dira euskaraz ari ziren teatrolariak eta profesionalki teatroak bizi izan zutenak eta bizi izan direnak. Hor, gauza bat gertatu da ere, ordu berean, profesional horiek hasieran ziren maskara zen, pausu hori eman zuena, eta egiten euskaraz egin, antzerki egin, eta hortarik bizi nahi, profesionalki hortarik bizi nahi, eta poliki gero, antzerki bera, bai euskaraz, bai erraraz ematea. Eta hori, gauza berri bat izan da, gure antzerki ere izan. Iparraldean, ezagutu uste iparraldean oraindik, talde taldeak dira amaterak, nahiz eta profesional batzuk, euskara gaziterakotz, talde profesionalzak lan egin, nahi izan dute batzutan, edo egin dute, ara nola txominegirik, edo beren kompainiaren barrean, euskarazko adar bat ez sortu, haren babezean, antzerki bat euskaraz egin da, aldaketa handiak egin dira. Ez dut egiten alde batetik, noen edo herri batean, hamabi herrik iparaldean ematen bazuten, horita lau zaio. Eta bialdik sortu duen xeristi edo bordasurik, nahiz eta amaterrak izan, hasi ziren, hortarik bizi balik egizela, baina profesionala bezala egiten, eman aldiak egiten. Eta xeristi horita lau aldiz edo emana izan zen. Beraz, eskualde batetarik, taldeak tipitu mugiztu dira, baina eman aldiak emendatu. Hortan da. Eta egia da, iparraldean ere, oraindik zonbait herritan badagoela herri antzerki hori, manezamuna dena ditzen edo bankan, antzerki bat preparatzen dute, bialditzen ematen eta kitzu. Eta egia da, gauza handiak eginak izan dira, bai antzerki izatez, Euskolaritzak guntatu zuena, Aztekiako antzerki festivala, Deban egiten den euskarazko antzerkiarena, badira, guaurek iparraldean dole goin ziren, eta Lagostak antzerki festivala guntatu ginen, eta gaurko egoera, ez nahiz aski iruditzen zazpi provinzietan ikusteko, beraz ez dut pessimizek paizan hori, ziren errongo urte hautan izan dira gora beherak, alde batetik behar gara ez da talde amateur lehenako bezala, bat ere ez da amateur errak tipitu gutitu eztu dira, baina profesionalek, eman alde, gehiago ematen duten. Beraz, bai, zurik ere, eta zuek nire zunean edo, hitza hartu da zai. Bestelakoan nire honek alaitzi, idazten duen aldetik, gaur egun, ez dut ere antzerki, azpikian, hango talde batean, antzeko taldean ari zarela. Antzetan lehen, zegoen arte, gero bezala pintzan, gaur egun beste bat, lakrikun da. Lakrikun, hori ere, zehaztu da gelitzen da. Baina, galdera nuen, hauxe, zer behar du antzerkiak literatur genero gisa ondoren jokatua izan da din, taularatua izan da din, hau da, zuzer horrek ze gaitasuna dituzun, edo zein da jauzi hori, hau da, zuzer horrek idazten duzunean, erizara pensatzen hori taularatuko dela, hori hor, zin da zure? Hori oso galdera ona egiten zailana. Askotan egin izan dut antzerki idazten dituen bezala zuekin, edo, idazle ekin ez da, eta idazle ekin ekin, antzerkia aktore bezala egiten dutenekin. Ni neuk antzerki bat eskuartean hartzen dudanean, edo pixkat antzerkian ibiltzen da jendeak, eta begiratzen diogu, irakurtzen dugu lan horrek, prestauta egon behar du edo idaztean garaian pentsauta zuen hori taula gainera emateko. Hori da gure beziko lehenengo galdera. Eta normalean tankera ematen dugu, eta ikusten dugu, gu behar ditugu obrak, alegia, irakurtzen dugun antzerkia taula gainera eramateko modukoa dena. Ni neu pertsonalki nahi pentsatzen duena,
argitaratu behar dira lanak, eta liburuetan egon behar dute. Hori jasota geratzen da, eta oso garrantzitsua da. Bai idazlearentzako, bai orokorrean, ezta? Baina antzerki lan, nik bizi eran bezala antzerkia azken zinean taula baina, antzerkia izateko, ala pentsauta da, idazten den momentutik ala pentsauta egon beharko luke. Un principio beharko lituzke idazten den momentutik, ja, ezaugarri batu, irakurri bezain pronto, zintzak, bueno, zuzenean, antzesteko modikoa izango izateko. Lanioek buruz baiozio, Patrick Berri zalako dura hola, bai, ondo lertu da, bai, puntua da, ezagunak direla eta prentsan eta komunikabidean agertu izan dira zenbait antzerkigile, euskaldun, kexu zirenak, bere antzerkiak ez zirelako, oltaratzen, zirelako, zuzkizun bilakatzen, ez da? Hori da kontua. Eta orduan galdera izan daiteke, idatzi zuten antzerki hura, zer zuen, ark, ez antzesteko edo ez behar bezala antzestalde batek hartu eta primeran dotore jartzeko. Zuzendari on batek zer nahi gauza egin dezake, arrezake testu klasikoak, testu zaharrak, teatrozkoak, edo novelak ere bai, nik ikusi izan dut, Gabriel García Márquezen 100 años de soledad, antzerki bilakatua. Orduan, genero aldaketak egin daitezke oso errez izate baterako pastoral zaharrak azken finean ez dira asko eta asko zaldun eleberriak baizik. Zaldun eleberriak, erdiaroko zaldun eleberriak teatro bilakatu dira. Nola alako aldaketa batzuk egin. Orduan, esaten denean zeituan sumatzen duzula antzerki bat taularatzeko egina den ala ezten, bai, noski bere barnez baiak baditu, baina esan ezako bere hor dagoela ere adaptazariaren lana. Eta zer egiten da Europan teatro klasikoarekin. Batuta, 6.000 modu ezberdinez eman izan da, eta orduan modatu gaurko egoerara, orduan hor askoren lana dela dudarik gabe, jakina. Bueno, izan abelitzen da, eta oartzen naiz, ez nik eta rapataka aritu, nuke nahi, gauza asko ateratzen direla, eta antolatzen joan behar dugula, ala nola etatu du antzerkiaren funtzioa ere, galditu nahi dizugula. Agian, kantu bat daukagu hola pres, kantua emanen dugu, eta gero segituko dugu. Kantua lehen ekarri ditugun bilagun horiek estuniko digute, Zorro eta Ramuntxo, zure kanpoetara, eta gu nola ere, antzerki da literatura gaia kanporatu nahi dugu, gure uinen diez, eta gizkorren barruan herriaren sabeletik izeneko kantu entzungo dugu. Zorro eta Ramuntxo, bazera jartar, lapurtar, hor muga azkarne inguru hortakoak, ez? Daniel, zuke erraden diguzu horiek kantariak inguru hortakoa direla, ez? Muga izan dute izpide, Europa ere, gara jontan aipatu Europa berriz ere, bosten karietara, herriaren sabeletik jalgia ere antzerkia, gure egunetara etorrita funtzio kritikoa edo galdu otela antzerkia, zer erranen zenukete. Zuzer horrek, Daniel. Zubi funtzio, haian funtzio ez zuge jatik zunik baino. Papel zaharrez pixkat bai baina. Funtzio ez, begira. Egile edo autore zaharrek, pentsuten latinez, eta latinez zango dut, corrige ridendo mores. Hau da, ridendo, irri eginez, poemak ere badirela, irri eta ziri, ziria sartuz, korregitzen zituztela oitxurak. Hola, mores. Eta labaienek ere,
bere antzerkian, eta nik uste dut omenaldi bat mereziko lukeela Antonio Labayenek gerra aurrian antzerki errebista berak sortuz eta berak zuzenduz, eta gerra ondoren ere Inez eta bere liburuak, eta nik egin ditudan liburutxoak berari zorri dizkioa da neurri batean informazio asko. Negarra labur, irria luze. Eta antzerki batek behar ditula elementu horiek, neurri batean dramatikoa ere bai, negar pixka bat, baina irria behar duela izan luzia. Baina nire ustez gertatzen ari da, ziria galtzen ari dela, irria luze, agian luzeegia dela, eta irri zalantzazkoa, dudazkoa ere bai gertatzen ari dela. Eta orduan nik uste dut beharko lukeela nire ustea. Apale, teatruak alde etiko bat, ez dut esan nahi moralista, baizik eta hiritarrak nolazbait eziteko behar bezala, hiritarren zerbitzu on bat egiteko bidea beharko lukeela espetaien gibizko eskatzea. Zuretako gibizko eskatzea, Daniel, Patrik eskatu duena, edo bat egiten ote duzun, edo ados altzura. Ni ados naiz, eta guztut Zabalek biziki ongi dinduela hori, adibidez bere lehen antzerkia bera irri eta nigar ditu baitzuen, eta bere goba osoan hori sartu izan duela, eta jendea etortzen da antzerkirat bat demora pasa, demora momentu on baten pasatzerat, behar zaio eman zerbait atseginari, eta denbora berean zerbait ikasi behar du ere, beraz goruntz geratu, eta Zabalek eman ezagun euskal historiako personaia handiak, edo norbait izan bidetak, Karaluna Etxagun, edo Berteretz, edo horiek plazaratu, taulatu ditu, eta horiekin baterat, batzutan baten iria, ere Sabina eta Nigarra, eta egia da, beti muga erretxia dela, nigarraren, eta ez da dramatiko egia izan behar, baina ere irriarekin, beti kontu zibili behar da. Funtsean, pertsonadiek ere, errexea da egiten zuten, eta hori guztiak aldatu egin dira. Kultura generalen haina ere goratu den, idazle bat entzat oso zeila da, zerbait eseri hori, baina eseri hori izan ez, baita ere entretenigarria izan da eta oso zeila da, oso zeila da. Oso zeila da, bai. Eta egin dugu eta gaurko idazlea, eta plazan da ginera, eta... Nik, hain hartzeko gira da, bai Patrik Ionarekin eta Danielekin erabat ados, nahaz, pakistan mondi ikutzen duten hori. Baina horro ondo esaten zuen Danielek, idazlean ez zaila dela asmatzea, irria, esaten dana, irri merkea alda, ikintzen ari naizena, ondo landutakoa da, edo beste usteko dute. Funtzionetan irri egingo dute, honek balioko du irri egiteko. Ikuslegoa beti zaberdina, aldatzen dira. Herrietan, hirietan, ez da berdina, eta hori, antzerki egiten dugunean, nabaritu egiten dugu. Irria edo grazia pixka sartu duzun tokitan, askotan, horiak ez du pentsatuko bezala lantzuten. Orduan, da pixka bat asmatzea, azte idatzi nahi dezu, eta azken zinean ikuste egin behar duzuna pixka bat, zer nahi dezuna. Ez da idatzitu zenekin topo egingo dezun antzoki bako itzean, edo norbaitek, eta gutxirenak izan hori dira, zure liburuen eskuetan zen dutenean. Ez zinean da, zu pixka bat pentsatzen duzun, eta nondi jo behar duzun, da pixka bat, patriozion bezala, helburu ezitzaile, ez helburu bezala, baina ez bezala pintzela da bat pixka bat. Zerki, punto honetara iritsita, berreskuratu ditugu bidean egitako ari horiek ez, ala nola herri antzerki ipatu du, antzerki profesionala. Bueno, nenuke diskatzen ikusten dutik hola ipatzea, zein da bakoitzaren egoera, ezagutzen duten neurrian, eta, bueno, zein da gaur egun justu azteko eta behin biak bai ditugu herri antzerkiaren egoera, eta nik ekarriko dut aspektu edo alderdi bat izpide. Herri antzerkietan tokian tokiko euskalkia erabilei da, euskalkia muga edo zopo izan ote dira herri antzerkiaren zabaltzenean,
gai honek bera ziurazkia lezake saio osoa, ez? Baina egiteko horretan, asmatu behar baita, zenbat teori, zenbat serio, zenbat entretenitzeko, euskarazko antzerkiak ere izan ditu bere muga. Nola ikusi izan dituzu zuek? Nola bizi dituzu gaur egun? Bada, anekdota bat oso bitxia Ramon Zaita Vitoria eleberria kontatzen duena. Uste dute, edo agian berai entzuna diot, baina behin jarrai, uste dut jarrai taldeak gauza benetan interesgarriak egin zituela gerra ondoren, alde batekin zegoen ezkizunea, baina benetan gauza modernoak egiten saiatu zen taldea, gauza berriak, geobidekin jarrai taldea izan zen, eta esate baterako hor jarri zituen, obra benetan oso ongi idatziak zirenak, Priesley, Ibsen, Camille, Tennyson, Emilian, obra benetan, guztiet teatro mundialean obrarik importanteenak izan zirenak. Eta oso ongi itzulia zirenak. Adibidez, Priesley, Julen Lekuonak, Espainiak joka edo, Julen Lekuonak ere mereziko luke, antzerki aipamen bat, eta berari omenalditxo bat egitea, eta obra hori, argitaratu gabe dagoena, euskaraz, eta hor dagoena, mekanografia jota, hori, jendearen esku, edo antzerki gile berrien esku, baina pixka bat aldetzen ari den historia digan, eta da, Ramon Zaita Vitoriak esaten zula, obra internazional horrekin, joan Donostiako gazte, konpoxoak azteitira edo, antzerki hori ematera, emakume batek, antzokian zegoen emakume batek izan zuen, zertaz ari dira, zeizkuntzetan ari dira, inglesen, pero bazen, horako herri izkera horren, eta beraiek, neurri batean, batua edo, egiten saiatzen ziren hortan, horako, ia leize bat, zin, konprenitua bien artean, baina nik uste dut, dena den, pixka bat saiatu izkeo, hori ere gaindituko zuela emakume horrek. Dena den, gero abetxik galdetuko diot azpitiarraren aldetik eta beti ere, bere modura egiten dute, baina iparraldeko antzerkiak ere, arazo hori ere izan du, ez? Dura dira, lehenik izan dut, nahiz eta Lazabalek edo beste idazten zuten euskera batua, euskera idatzen zer, zuen erabiltzen zer, erabiltzen zinen. Eta beraz, antzesleek, eriko antzesleek, mintzatzen ziren, antzesten zuten, mintzatzen zuten bezala. Eta jadanik gu, hasi dirarik, erogoita amarrean, edo izguziak idatziak ziren izena ahoskatzen eta harako euskera diferente bat egiten zuen. Hori da, baina ala ere hori pasatzen zen. Gero, ikusteot euskalkia baino gehiago, gure Euskal Herriko drama dela, politika aldetik, nora ditzen dela, ningoa den, eta oso zaila egiten zaila iparraldeko bati, hori antzak egun gauzak pixko bat aldatu dira gaira alatare, eta bereziki, politika aldetik gauzak diferentzak dira. Egoitzena esirrizten erizti gerenuan plaz eman genura dira espetxan, arogeita lauean, publikoaren erdia da nintzen, konturatzen nintzen, ez zutela ulertzen, tutik ulertzen, eta hogei minutaren buruan baitzen latinezko kantutxo bat, hori guztia, derek ezagutzen, eta horrean baitzen ez dut desibiztegia izan nahi, hori errealitatea da, eta hortakoz, hasi diren bai debako taurearekin, bai beste taure batzukin, iparraldurat urtean hiru aldiz programatzen, eta belarria egiten da, nire lehenago gaztetan eta egiten nintzen Lazkaoko jailetxirat zerboidak pedikoak entzuteak, belarriaren egiteko oartu behar da, edo ez zera ez telebistarik, ez irratirik, ez telebistarik, eta beraz, diferenteak, gara, baina, hori genditzen da, inoiz entzuna ezten norbaitek herrialdeko batzeko euskera, euskalkia edo hori,
da bereziki doinuaren arazoa. Mahai batean edo talean edo egia ikusten duzu, nik bat ez duzu gertzen hori bat pasatzen da. Hori bat egiteko gauza bat, eta hori keztagarria da. Batzuk ez dira etortzen, hori durrez ez dutela, beldur betera ez dutela burratuko, eta beraz, hortan bali magira, hori... Den ere kultura kontua ere, bada, nik uste dut, hain dela 5 mende, bilbotar bat eta baienatar bat, batek ez zutela elkar konbeditzen ahal. Diferentziak askoz ere handiagoak zirelako. Orain irratia, euskal irratia, leku guztietara iristen da, euskal telebista ere berdin, nolazpait sartu dira ere, xudurako gozan ere egoaldeko hitz asko ere sartu dira, hor, bien arteko komunikabide askoz ere handiagoak badira, harremanak gero eta gehiago, eta nik uste dut, hobeto elkar ulertzen bidea ere luzea izan da. Nik ikusten dut ala ere, hori hamar urteko atzerapena ditut, hori hamar kasite goroi, ikusten dut, hemen lehen nola bintzo ziren lagun batzu, eta ze irratien, liburuen, horien guztietaz, izigarriko hurbiltze bat izan da. Hori, hala ere. Antzerkia gauza bizia baita eta bat batean helarazteko egina. Indorretak eta minutuak aurrera baituak eta zite asko joan ere, oraina, geroa, iragana izan baitu gaizpide, zein dira antzerkiaren aukerak ikusentzunezkoen garaienetan, izan eta zen baitugu irratiak, hori lagun garriak izan daitezke, telebistaren bidez zabaltzen da, antzerkia bera, telesailen bidez, baina antzerkia funtzean, zuzer horrek lakikun taldean ari zaren, ezkero nola ikusten duzu? Antzerkia bere horretan, gaur egun, eta hemen aipatu izan da, azken mito betan antzerkia mateurra, eta eskaltziak, izkuntzak, eta hori dena bizte badan astuta eta zubidetunetik, gu taldean behintzat, azken urte hauetan, 10 urte badaramazta taldeak, hogeita itiko egin ditu antxietak eta desagertzen da, ez dagoelako infraestrukturarik, ez dagoelako laguntzarik, horren beste urtean lan egindako taldeak konkretuki. Oain gure kasua da, guk lepoan edo bizkarrean hartu dugu desio hori, gogoria, aurreateatzeko antzerkia. Eta ez ditut izango etxituta daudenik hortaraitzen dugulako, baina goera larria dela esan dezakegu. Ni badaki duela 4 edo 5 urte berean, antzerki talde amateurra izanik, lakrikun alegia, hamezazpi emanaldi eman genitula urtebetean. Gaur egun, obra berriekin, 2 urteren buruan ez gara gai 8 emanalditara iristeko. Eta arazoa eta ez herrietan ez gaituzte ulertzen, horko balen bakizkaten duta, gaur egun ez dugu euskalkian azpeitiarraz egiten, badakigu azpeitiarren nahi zerabili, azpeitian eta kistea bilatu nahi dugu. Bai, dela orduan, nik uste dut gure agintariek hori entzun beharko lutekela. Hori nire kontuan hartu eta deialdi moduko bat egin, herriaren bidez, gari batean hain funtsezko eta importante izan zen herriaren bidez, zeretik ez, gari batean sortu zen antzerki eskola bezalako beste bat, uste dut antzerkilariek hori aldarrikatzen dutela, ez? Nola ikusten ez puntu hori? Aldarrikapen momentura egitzita. Nik uste dut esperientzi interesgarria izan zela, ura, eta eskola bat izan zen, baina baita ere, errevista bat ere bazen, euskeraz, eta gaztelaniaz, 150 gaur aztezkenak euskeraz ez du 120 ateratzen, gutxiago ateratzen du, hor azera, alde hortatik gan, ziren testu batzuk, ateratzen ziren hilean behin, edo testu bat, uste eta 12 testu kian ez dagoela gazti, gehiago batzuetan ateratzen zen. Beraz, nik uste dut ideia hura eta batzuek badirudi, ideia horiek buruan darabiltzatea, baina ikusentzunezko ikastetxe nagusi bat, batzuk nazionala ere aipatzen dute, baina nagusiak agian, besteak bilduko lituzkeena eta beste gradu bat emango liokena, agian beharko litzateke. Hori da, agintariek eta gure politikoek dute horretzat du, langile xume garen ezkeroz, gure
azterketak eta gure liburutxoak eta itzulpenak begiak guztiak ez dugu emateko. Baina bai, ikusiz ze larrialdian dagoen, nik uste dut eskatu behar zaiela, benetan antzerkia dela, hiritarrei eman behar zaien zerbitzu on bat eta hiritarrei ez duei, baina baita ere aurrei ikastoletan eta eskoletan hezitzaile delako eta aurrei ikasi behar dutelako euskeraz ongi hitz egiten espresatzen bere bideak behar ezela alazten eta teatruan ere bide oso garrantzitsua delako. Bueno, segiari bai, Daniel, lo bezala erranen nuke, gauzan jo bat, alegia zure bio, Patri eta Daniel, utzi gora dela, irurogei garren hamarkadako, semea biot, orduan gaztea zinuten, orduan garai hartan, zeuek zenurren bizizan zenuten, sorme kolektiboaren, aldarrikapen hula alegia, 28an maiatza famatua eta bazegoen alako oldartze bizako bat eta antzerkiaren munduan ere sentitu zen, kezkak plazaratzeko bitarteko bat baitzen. Segurazki, alaiz da, belaunaldi hartako alaba, ipatzen dugu antzerki eskola, izan zen momentu batean movimendua, hori guztiak ekarlezak ere sormen kolektibo bat, beharrezkote da, esan edut, dauden bitartekoak, bai idazleak, bai antzerkilariak edo jokalariak hori guztiak batzeko, agian ere garai iritsi da baldin eta ez dut nik hemen eskilak eta jotzen amaitu nahi, antzerkia biziko baita zigurazki, gizaldia biziken bitartean, baina zer esango zen egite, beharrezko batela sormen kolektiboa, elkar batzu edo. Hori bakoitzak senditzen du, ikusten du, nik bete-betean hori bizi izan dut, nola bizpahiru antzerki, idaziz, zer nahi du kolektiboari gazteak. Eta paude bat dagoelarik antzestuko duena, antzesteak hori duzu, nahi dute, eta elkarrekin hautatzen ginoen, zegai tratatu, nola erabili, eta loze. Gerak egiten dituen, bakoitzak egiten zuen bide iritzia, eta hola, eta ezon kolektiboki idazten, batez idazten du. Idaztia bakartako lan da. Eta hori askoz ere zailagoa da horako gauza, noiz eta iduri duen, hola, erresagoa dela dene parte hartzen. Algo batetik, antzerkilariak edo profesional horiek edituzu maila berekoak, dituzte denak, dira nahiz eta elkarrekin diren ez dute berdin senditzen horako gauzatela, eta erran nahi baita, bakarrik idaztea baitu, hiru lau aldiz lan gehiago eskatzen duzu gauza hori. Gero, egia da, berak ere senditzen dutela, gu haure sortu dugu gauza hori, baina ez da ere ilusione horiek ondo noia. Hiru lau aldiz egin dut esperientzia hori, pozik, baina ez denot, garbiki ez nezake berriz egin. Ikusten dut ala ere idaztea dela, eta idazle batek bakartasunean pentsat, noski ez da beste mundu batean, bizi behar, eta zenditzen duzuna eman. Zuk ere kompromiso batzu egiten dira, eta egonatzen zaituztete behar gara, batzuk urrunago ere, zuk joan nahi zinuke baino urrunago ere, eta gero hori hogeita bost urteren buruan konturatzen zera idazki dituzu. Eta idazkenean, publikatu behar bali mateira horiek nire gertatu zautan bezala erran tituruan antzeki zatiak egitea, obra hori nirea da, kolektiboa da, eskatu behar izan nien, nire adozarete publika dezatan, batek egan du ez publikatu, horako gauza batzu da. Kolektibo hori bintzat... esan abilitzen da, ziurazki ere Patrik eta Alaitzek ere badutela horri buruz zerbait esatea, baina agian gero etortzen dira informatiboetakoak eta ez da behar bezala saioa sartzen, eta gu gure aldetik egituko dugu, bederen, persona batzuk azaldu dira gure jardunean, nagusiki Nimeron eta aipatu dut zarreran, Mario Dolores Agirre eta gero Lavalle, Lazabal, ez nuke behin abipatzen hasi ezkero inorre astu nahi, baina berriz ere esaten dut, antzerkian aritu diren guztiak gurekin izan direla,
Eta gurekin izan dira ere gaurkoan Patri Ukizu, Daniel Landar eta Alaitz Olaitzola, hiruei esker bizienak, eta gure aldetik sintonia lagun eta gure babeslearen deia zurazki entzunen dugularik, behin datorren asteko gonbidatua iragarri ondoren, agurtuko bera.